Duela 2000 urte pasatxo, erromatartzea hasi zenean, Euskal Herriko alderdi zabal batean, euskal hizkuntza arrotza zelako aierua edo hipotesia ez da atzo goizekoa. Hain zuzen ere, duela gizaldi batzuk, euskaldun batuek plazaratu zuen lehenengo aldiz. Kontua da, 20. gizaldiaren lehen hamarkadetan hauspotu zela iritzi edo ideia linguistiko hori, baina duela hamarkada bat zenbait komunikabideetan izan zuen harrerarengatik edo hobe esan da zenbait komunikabidek ideia linguistiko hori zabaltzeko egin zuten ahalegina dela eta azkenaldian, esango nuke, ahomietan edo bolo-bolo dabilen ideia bat dela, ezta? Ez bakarrik arlo akademikoan hipotesi hori ez da iraungi. Gertatu dana da, esan moduan, duela hamarkada bat edo, komunikabide batzuetatik, bizi berritsu egin dute teoria edo hipotesi hori, eta egia aitortu behar badut, niri ere eragin dit. Liburuan erantzuten saiatzen naizen galdera nagusia da, ea duela 2000 urte pasatxo, Euskal Herriko sartaldean edo mendebaldean euskal hizkuntza ezezaguna edo arrotza ote zen. Hori da liburuan erantzuten saiatzen naizen galdera. Hipotesi hori edo ideia linguistiko hori aldezten dutenek horretarako erabiltzen dituzten jende edo pertsona izenen muina, Arabako ekialdean eta harekin muga egiten duen Nafarroako sartaldeko zerrenda da. Orduan, egin dudana izan du da, eremu horretan batez ere azaltzen diren edo dokumentatzen diren pertsona izenak aztertu eta saiatu ikusten ea izen horiek, sustrai hispaniar zeltako izen horiek aski ote diren duela 2000 urte Euskal Herriko mendebalde osoan euskal hizkuntza arrotza zelako hipotesi hori sostengatzeko. Ondorio nagusia da nire iritzirako aipatu dizudan eremu horretan azaltzen diren pertsona izen horiek, jatorri indoeuropar edo hispaniar zeltako pertsona izen horiek ez direla aski, duela 2000 urte Euskal Herriko mendebalde osoan, hizkuntza hispaniar zelta bat edo hizkuntza indoeuropar bat gailentzen zela sostengatzeko. Hori da nire iritzia, baina nire iritzia baino garrantzitsuagoa da, liburua irakurtzen duten pertsonen iritzia. Hain zuzen ere, nik nahi nuke euskaldunek komunikabideetatik iritsi zaien hori besterik gabe ontzatez ematea. Beren iritzia osatzeko behar bada komunikabideetatik iritsarazi etzaien informazioa eskuratzea. Hori da nire helburu nagusia. Zer dela eta nire iritzirako Nafarroako sartaldean eta Arabako sortaldean dauden jatorri indoeuroparreko pertsonak zergatik ez diren aski ideia hori sostengatzeko edo funtsatzeko? Zenbait arrazoi edo aipatuko nituzke, ezta? Lehenengo eta behin, esango nuke, izen horiek jatorri indoeuroparra edo hispaniar zelta izanagatik ez daudela hizkuntza indoeuropar edo hispaniar bat
erabiltzen bide zuen jendeak emanda. Nolabait esan, izen horiek jatorri alde batera erabat latinezko ezaugarriak dituzte. Horrek adierazten du, hilarri horiek edo aldare horiek eginarazi zituzten pertsonek orduko hartan ez zutela hizkuntza hispaniar zelta bat edo hizkuntza indoeuropar bat erabiltzen. Izenak berak ere nik uste nahiko adierazgarriak direla eta adibide bat jarriko dizut. Hor, Marañonen bada hilarri benetan eder bat, eta hilarri horretan gogoan hartzen den pertsonak, emakumezko batek, izena zuen Doitena Ambati Celti Filia. Alegia, berak Doitena izena zuen, eta bere aitak Ambatus Celtius, Ambatus Celtiarra edo izena zuen. Jakina, nire iritzirako ez dauka inongo zentzurik Marañonen Euskalduntze berantiarraren teoria aldarrikatzen dutenek bezala Marañonen sasoi hartan guztiak zeltak edo hispaniar zeltak baziren, ez dauka inongo zentzurik herri hartako bereko pertsona bati zelta deitzea, guztiak zeltak zirelako. Hilarriak eta aldareak dauden guneak edo eremuak ere hau guztia ulertzeko zenbait argitasun ematen dizkigute. Esan dugu gehienak, ez guztiak, Arabako beste toki batzuetan eta Nafarroako beste alderdi batzuetan badirelako sail bereko izenak, baina teoria hau defendatzen dutenek erabiltzen dituzten izenen muina zerrenda jakin batean dago. Zerrenda horren kokapenak ere, esan dudan moduan, zenbait argitasun ematen dizkigu. Non dago zerrenda hori? Beno, zerrenda hori dago Durruma aldetik hasi, Kontrasta, Gaztiain, Aguilar Kobes, hor, Araba eta Nafarroako mugatik gertu, ezta? Zer daukagu hor garrantzizkoa erromatar garaikoa? Iter 34 esaten zitzaion galtzada. Euskal Herria alderik alde gurutzatzen zuen sekulako garrantzia zuen komunikabidea. Berez, Astorgan hasten zena eta Bordelen bukatzen zena, ezta? Eta dakigunez, galtzadak eta horrelako komunikabideak jendea ara eta ona etortzeko irizpide bat izan dira. Baina ez hori bakarrik, kontutan hartu behar da, nortzuk eraiki zituzten galtzada horiek. Segurazki ez zituzten hemengo bertako herritarrek egin edo eraiki. Hala berean, aintzat hartu beharra dago, galtzada horietan izaten zirela, halako geldiune edo, ez dakit, aizialekure nuke esango, ez da, gaur egungo autobideetan eta autopistetan egoten diren geldiuneak ere izaten zirela eta haiek hartatzen zituzten pertsonak edo familiak ere izaten zirela. Eta azkenik, galtzada horiek zuten garrantzia dela eta jagoleak edo zaindariak ere izaten ziren, ezta. Hortaz, nire iritzirako ez nuke baztertuko hilarrietan eta aldareetan azaltzen diren pertsona batzuek, ez guztiek, batzuek, aipatu dizudan galtzada horrekin zerikusia izatea. Galtzada horrek ez du argitzen edo ez du azaltzen eremu horretan dauden pertsona izen guztien zergatikoa. Bai, eta hor, gogoan izan behar da, Nietzscherenak behin eta berriro aipatzen zuen goitiberako dimentsioa, ez? Gizarte dimentsioa, ezta? Azken batean, garai hartan,
bazirelako hemen Euskal Herrian, bertako herritarrak, seguraski gizartean nahiko goian zeuden herritarrak, nahiago zituztenak garai hartan prestigioa zuten kulturetako izenak izatea edo erabiltzea, ezta? Denok dakigu, jende izenak edo pertsona izenai modak asko eragiten dietela, hori gaur egun ere ikusten da, ezta? Orduan, nik ez dut baztertzen, garai hartan, hemen Euskal Herriko herritar ahaltsuenek, aberatsenek, orduko hartan prestigio gehien zuten kulturetako eta hizkuntzetako izenak jartzea euren gertuko pertsonei. Euskal Herrian duela 2000 urte euskal hizkuntza arrotza zelako hipotesia defendatzen dutenek beste modu batean esan da. Garai hartan, hemen Euskal Herrian, hizkuntza hispaniar zelta bat gailentzen zela defendatzen dutenek, ez dute nire iritzirako aintzat hartzen, Zeltiberia esaten zaion hizkuntza eremu horrek baditula berezko ezaugarri argi eta garbi batzuek. Zeltiberia esaten zaion hizkuntz eremu horretan guzian, badira zenbait adierazle edo zenbait objektu ura guzia ezaugarritzen dutenak. Esate baterako, adiskidetasun teserak, txamponak, brontzezko xaflak, ezta? Horiek Zeltiberia osoan azaltzen dira. Eta bada Euskal Herrian, hegoaldean, zerrenda bat, hor gune bat biana edo izango litzateke, eta gero hor badaukagu zintuenigo, fitero, kaskante, Zeltiberiarekin muga egiten zuen alderdi hori. Hizkuntzaren aldetik Zeltiberiaren barruan sar daitekena, Zeltiberia ezaugarritzen duten baldintzak erabat edo osoki betetzen dituenak, ezta? Galdera da, demagun, Arabako ekialdean eta Nafarroako mendebaldean hispaniar zeltak baziren, zeltiberiarrak baziren, zergaitik ez dago adiskidetasun teserarik, brontzezko xaflarik, legendak zeltiberiarrez dituen txamponik, izen zeltiberiarrak dituen hilarririk, zergaitik?